Horra, Joseba Munarriz, 3. urtez, jarraian, Kontxako bandera astintzera, nola datorren, eta esango nuke gainera, aurten pasaden urteko gidoia nola baitere, errepikatu dutela, denboraldia aztertuta, noski aurten koronavirusaren urtea izan da, eta negua eta bar oso ezberdina, baina pasaden urtean, Mikel Orbañanosek, Orioko estropadan, 14 batekin jo zuen, nola baita izateko, lan dute izango zuen noski, entrenamenduetan, eta arrezkero nagusi izan zen. Eta aurten ere, Zarauzko banderan, gaur Donostiako bandera irabazi duen 14 beratera, eta arrezkero, hemen Donostia nagusi dugu, Hondarribia, eta bestetik ikusten ari gara ligan ere, egoera iraultzen ari dela, argi eta garbi, eta oraindik gaur Donostiakoa, eta oraindik pentsa zer falta den. Larun batean Bermeon, eta igandean Portugaleten, eta Santurtzi, eta Hondarribiaren artean, 2 puntu baino ez daude. Berdinketari balego gainera Hondarribiak eramango luke, eta hauek uraparretan datoz. Handeko Goi alkate jauna horra, ez da azarra izango Joseba Munarriz. 3. erreskan, eta hau pixkanaka, lehen Hondarribia arrauna ez da gaur goizekoa, pentsa noiztik hasi ziren, patroia handi bat handiena Hondarribiaren historian, lujan bio, heldu haien ere bai, eta dagoeneko iruditzen zait, iruditan ikusten dugun gizon honek, hori ere bere izena historiaren liburuan urrezko izkiekin sartuko duela. Horra Hondarribitarrak, gustorazko, bejon deizuela motelak, zorionak hemendik, Alexu da bere hor, Paseden urtearekin alderatuta, 3 baja, 14 hartatik 3 baja, Kontxalo Karrion, Inigo Bertiz, eta Santurtzin aritu den Adrian Gontzalez ere bai, eta nola baitere, horiek betetzeko 3. tozan, Ander Legazkoe, Arrobikoa, Gaizka Gorostiaga ere bai, etorriak etariatik, eta Alain Osanbelarentzat, lehenbiziko Kontxako bandera, horrek usten dugu Donostiarra, 4. tosta estriborrean, eta ez dira azarra izango, ez direnez azarra izango. Orbañanos, pentsa, Hondarribiara joan ezkeroztik, 2002. urtean, hau 5. bandera, horra Mikel Orbañanos, Anaia Txomin ondoan, eta Inigo Bertiz pasaren urtean, une honetan txe, bandera astintzen ari zen, eta azkeneko polara honetan, zeran Orbañanosen laguntzaile lanetan dabil. Eta hau ere esan beharrekoa dagoa. Pilaketak saiestu nahi direla, baina hor jende pila bat dagoa. Hor pirauekin eta kontuekin. Ibon. Bai, Sara? Hementxe, Mikel Orbañanosekin Aurrera, Sara. Bueno, zorionak, zu kontatuko diazo ze zapore daukan 3. bandera erreskan. Bueno, bai, eskerrik asko. Egitea esan, oantxe bertan 3. gai ez dilo beste garrantzia ematen, egitea esan gaurtua, emango jo garrantzia. Urtengo edizio urte horren berezi honetan, garaile izatia Kontxako edizio baten berriz, Guntzako kristona da, eta oso pozik gaude, bai. Egia esan, badakizu, 8 segunduko errenta zeneukatela, beti da errenta, baina ez dago lasaitzerik ez da. Bai, gara da, gehien bat ikusirikan, ze aurkarik genitun aldamenen, ez? Udara guztin oso maila hona eman duten aurkarik. Eta begira zazuen nolako posa, Hondarribiarrek, 3 jarraian, izugarria baita garaipena, eta gauza bada irabaztea. Eta beste gauza bat, Ibon Gaztañazpi, nola lortu duten garaipena, 2 egunetako lana kontuan hartuta.